Olimpiar jokoetarako sailkatze hutsa ikaragarria da, baina badira nabarmentzen diren kirolariak. Dir-dir gehiago egiten dutenak edo hobe esanda, foku gehiago kargiztatzen dituztenak. Aurten, izarra hauek arituko dira argiaren hirian. Bat, Matthew Van Der Poel, errepidean eta mendian bietan moldatzen da ondo txirrindularia. Bi, Janja Gambrent eskalatzailea, esloveniarrak 8 urre eta 2 zilar irabazi ditu munduko txapelketetan. Hiru, Noah Lyles Usain Boltek lortu zuen zerbait lortu du munduko txapelketa berean, 100 metroko lasterketa, 200 metrokoa eta 400 metroko txandakakoa irabaztea. Lau, Faith Kipyegon, ez dago gaur egun bera baino emakume azkarragorik 1500 metroko eta 1000ko lasterketetan. Hain zuzen ere, hark ditu disiplina horietako munduko markak. Bost, Leon Marchand, etxeko izarra da eta helburu bakar bat du igerilariak, lehen olimpiar domina lortzea. Sei, Katie Ledecky, ez dago emakume igerilaririk domina gehiago lortu dituenik. Zazpi, Eski Brown, 13 urterekin Tokioko olimpiar jokoetan aritu zen eta brontzezko domina bat lortu zuen skateboarding disiplinan. 8. Tom Daley munduko jauzilaririk onenen artean dago. Aldarrikapen sozialen munduan ere ezagunana Daley. LGTBI komunitatearen eskubideen alde aritu da. 2021ean LGTBI pertsonei heriotza zigorra aplikatzen dieten herrialdei olimpiar jokoetan parte hartzea debekatzearen alde agertu zen. 9. Lisa Carrington, piraguista da, apartekoa gainera. Maori komunitate indigenako kide da eta aldarrikapenak egin izan ditu haien alde. Eta 10. Azkena, Ameriketako Estatu Batuetako saskibaloi taldea.